Gernikako Astra inguruko pasabidea datorren urteko urtarrilaren erdialderako amaituta egongo dala jakinarazi du Jose Mari Gorroño udalerriko alkateak. Iparragirre kalea eta Astrako aparkalekoa trenbidearen gainetik lotuko dituen oinezkoentzako pasabidea joan den uztailean eraikitzen hasi ziren, irisgarritasuna hobetzeko helburuz. Hain zuzen ere, bar gaueko 11etan jarri dute alderdi biak lotuko dituen pieza nagusia. Pasabide berria Iparragirre kaleko 26. zenbakiaren parean hasiko da, hau da, Korreos Posta bulegoaren plaza aurretik, eta antzinako Astra arma fabrikaren aparkalekuraino luzatuko da. Proiektuak 736.000 euro inguruko aurrekontua dauka. Bukatuta dagoenean, oinezkoentzako zubiak 16 metro baino gehiagoko luzera izango du, eta punturik altuena 5,70 metrora iritsiko da. Pasabide berriak ez du eskailerarik izango eta material moduan hormigoia erabiltzen dabiltza. Gainera, tamaina handiko argazkiakaz apainduta egongo dela aurreratu dute udaletxean.